Ai, ama, baina zer jartzen mitikoa dakazu, noizkoa da argazki hau. 34 urte ditu argazki horrek. Ia. 33 irratsaioan pasa dizkiate. Ona, eta nuntza biltza hemen? Hemen egin nuen Japoneko munduko txapelketan presentazioa. Eta nola, guantxin, nola izin behar esan zen duen? Bueno, jarri guten interprete bat, 3 egun, eta hor... Kasi behar esan zen duen? Bueno, ai, ama, goatzea zerbait? Gutxi, baina zerbait ateratzen zait hori inguru hortan. Eta hau berdina da munduko txapelketanan, Espainia selekzioarekin da eginda, eta hemen... Ainhoa Ostolaza, aintzindaria izan da txirrindularitzan, eta gaur, hau danoa kontatuko dugu, zukaldatzen duen bitartian, ez da? Osan da. Eta bostekoa. Zezaio, eharra datorren. Beitu, fetxa kuriosoa daka nire urte betetzea, nik Carreo Blanco... Bueno, hiltzan egunekoa, eta eguna, eta ordu pare bat, beranduago jaiotakoa naiz. Vale, hortxe fetxan. Abendu, haindik hilabete batzuk geratzen zaizkit, eh? Vale, ondo, aprobetxatu. Baina, bueno, 50 osasun horrekin ondo hartutakoak izango dira, ez da? Bai, gusta, egia da adinari ez diotela garrantzia handirik ematen. Adina buruan daula esateko gainera, ez da? Bai, hori da. Egia da, norbeak. Bueno, eta nondik noa ibili zinean, zein izan zian lorpenak, kontatu pixkat. Bueno, asire izan zen pixka frenetikoa, Osea, izan zen etxera hemen entrenatzen nahi izan selezioa. Bai. Eta ni entrenamentu batera eraman inun erama, belodroma, eta antzeola selezioa, badirudi entrenatzen denbora hartu zidatela. Eta denborak onak ziralakoan, munduko txapelketara zijoaztela selezioa, eta ea naukan pasaportea, eta bisado bat egiteko, eta ez dakit zer. Hoidana... konpondu genitugun eta Federazio Baskarekin ginduazen lehendabiziko Espainiako txapelketara, garai hartan hemen Euskal Herritikan emakume asko, hasierak nigo goratzen ditut, orain ere emakumea, kantitatea falta zaigu, baina badago zerbait estatalki. Eta holaxe, derrepente eraman dinduten, Moskura, Espainiako txapelketa Melillan korritu ondoren, selezioakin autobusakin daan, esan ziaten, zu Madrida zuaz, ez da, selezioakin. Hartu abioia eta Madrid aldea, eta horraz izan ere bidaia, Moskura, munduko txapelketara, nobeda, ze gertatu zela, derrepente 3. geratu nitzala munduko txapelketan. Domina eta guzti torre zinean. Eta guzti hori da. Eta hori izan zen oso sinesgaitza hasiera baten, adin hortan, atera, Espainiako txapelketa batea, handika mundialea, eta, esperientzi polita, nesta ume izan. Gaur egun, bakiu igual Moskura jun, eta algandak hau sare sozialetan o internet bidez, bakiu nola da, nola di joan, baina gai hartan asko izango zen sorpresa bat bestean atzetik, ez da? Etxera ditzeko ja komerik, ez da? Hombre, cobro revertido, sin más 34 hain denak dakigu, baino garai hartan, ostras, bai. Etzan erresa, ez da? Eta ume bat zehala, eta gurasok ere bai azkenean, uste zaituzte juten, baino nora, gaur ni guraso izan dezu, ostras, noa jungo da, hau gaina zeinekin dijoazte. Eta 16 urte txokin, leheno iaia heldu eintzina, baina gaur egun goen du umetxo batzuk ega, ez da? Gaur egunekoa. Bai, desberdina nik uste joera federazio aldetik eta guain lanketari naizela gaztekin eta kadete, juvenil eta ume maietan, egia da gazten beraien jarrera, edukazioa o izateko formak ere asko aldatzen ari dirala gaur egunean, telefonoa dala eta ez dala eta sare sozialak. Eta hori landu pixka bat kirola egitea garrantzitsua dala bizitzarako eta azkenean bizimoduan ere guk izan genuen disiplinarekin erakusten dizu eramatea bizitza beti organizatua o bestera batea. Disiplinatua, gaina puri-purian ibiltzeko eta hor goian eta domina lortzeko ezintzea despistatu, ez da? Lehendabiziko etorri zen hola... Sorpresa bezala? Baina gero izan genuen urte pare bat jardun ginela Barcelona 92ako prestatzen. Bai, zein modalitetan ibiltze zinen, hau gaztizutela galdetu jendia jakiteko? Gaztetan denetik ginuen, juveniletan ere Espainiako txapelketa izan errepidean, baina nire gorputza eta nire izateko fisikoarekin da, ni iritxera batean, sprint batean, edo hor ondo moldatzen nintzen, ez? Vale. Gorputzez handian nintzen, eta esplosibo bantzea. Vale. Hor iritsi azkeneko momentuan, gogotxu ez, dana irabazteko intentzioakin.
baina iritsi bertzan aldapak pasai bertzean. Eta hor, errepidean, lagunak ditudanak, Ainhoa Artolazabal, Josune Gorostidi, eta oidanak, karreteran ere bere puntua zakaten, eta oso txirrindulari onak ziren bere garaian, aintzindariak, ez? Baina, erreferente handirik gabe. Eta adibidez, hemengo jende asko jute zinaten, edo gehiago zina kanpoko jende gehiago zan, edo... Bueno, mundial batzutan azkenean mundu guztitati dator, eta urtero herritako oneneak, ez? Baina atzerrian beti Frantzia, Holanda, Belgika, Herberak, inguru horiek beti izan dituzte oso gaur egunean ere, bai, ez? Gumaino pixka eta aurreatu gobilidia, historio horrekin? Bai, eta ez dakite emakumea ere aurreatutagoa dagoen hor, o bertan daukaten ohitura bizikletan jarduteko egunero eta hirietan, Claro. Zauztarrak igual dakau pixkat ohitura gehiago bizikletan ibiltzeko, ez da? Kostalden da. Eta Tolosan da ingurun lauak dianak, ez da? Bai. Beitu hori da gauza bat gustatuko litzaidakena lantzea, ez? Olako tokietan, badaude emakumeak adinezkoak, bizikletan jardungo liraktekenak, baino ez dakitenak. Eta ari naiz pixka balan hortan federazio aldetikanea kurtso txikiren bat, irtera batzuk egin, 45 plus adibidez deituko nioke, baina hori erakutsi bizikletan jarduten, paseoko batekin, bidegorrietan, eta horrelako tokietan, bizikleta erresteko eta erakusteko, ez, gogotxu dauden emakume horiei animatzeko. Bueno, eta gogoak engelditu nahiz ni guain izan dezula gogotxu, zein dan ibiltze zinen modalitatea, esan diazu esplosiba sinala, esan diazu sprinterra o zeo-zeolan, baina zehazki modalitatea ez diazu esan. Bale, ni munduko txapelketa juten izenean persekuzioa egin nuen. Persekuzioa? Bai, juveniletan, 2 kilometro zian, jartzen da bat alde batean eta bestea, eta denborarekin dihoa. Orduan bikoteka izaten da? Bat metan eta bestea kontrametan, eta era horta jokatzen da modalidade bat. Garai artean zeuden 2 modalidade. Persekuzioa, velozidadea eta puntuazioa. Gaur ja modalidade askozaz gehiago sortu dira, eta baita mutilen modalidadea guk ez genitugunak, orain ere berdintasun horta iristen nahi gea, ez? Beste era batea, kilometroak eta desberdinak dira, baina, bueno... Hau belodromon barron, ez da? Kontatzen nahi zeana. Edo kanpone baita zen. Dana belodromoan. Aurten ingen urte hasieran nazioarteko proba bat, hemen. Bere garaian 6 orduak egiten zian festa moduan, eta era hortan ere erakustezan pistan nola jarduten zanez. Eta iazko aurtengo urtean, urtarrian, egin dugu, hasiera bat, urtero pixka bat erakusteko, ez? Belodromoan ze konkurs, ze mailatako modalidadea dauden, nola korritzen dian, eta ikusteko aukera behintzat urtean behin, ez? Eta ea hori sakontzen dugun, eta pixkanaka hurren urtako ere egiten dugun, eta hori ikusten dira gaur egunean dauden modalitateak. Velozidadea, keirina, esprinakin... Zertan datza keirina, Hori da, velozidadean, baina izaten da, motoaren atzean jartzen dira 6 bat, emate dituzte, motoak emate ditu 2 buelta beroketa moduan, eta gero askatzen dituzte, eta 6 horiek bereien artean, esprinean jokatzen dute azkenekoa, eta sailkatzen dira, iten dute, klasifikazio bat moduan, eta azkenean, azkeneko 6 honenak, o 4 honenak, esprina jokatzen dute, batez ere esplosiboa, zulen esan dezun bezala, esplosiboa, ez da? Eta hori zure garaien itezen dune bai, ez? Nere garaitik gaur egunean... Pena, bestela horren zeo zeingo zenune bai, ez da? Baina, neska gehiokin egoteko aukera behar bada, ez? Garai hartan bakarrik egoten nintzen, edo eta beste lagun batekin, Nuria Florenziokin, baina emakume moduan, 9, 10, 11 mutilen tartean gu bakarrik jarduten ginean, honi bakarrik denbora askoan, eta hori ere azkenean ere... Gogorra itea igual, ez da? Bakarda hori adin hortan, baina, tokatu ziren garaiak izan ziren. Gaur egunean bestera batea egia da, eta oberuntua zela, ez? Ez hori honez oberun, baina guendik handesenteak gago betzeko, ez da? Bai, bueno...